Bueno, arratsaldeon, Maiter naiz, yoga irakasle eta ipuin kontalari. Gaur hemen, Durangoko azorkan yoga kartak aurkeztuko ditut. Eta bihar, larun batean, Xagu Ganbara aretoan, areto txikian, hain zuzen ere, yogi puñak saioa eskainiko dut, ba, bost urtetik orako aurrentzat. Zer da yoga kartak eta zer da yogi puñak? Bueno, yoga kartatan, gonbite bada, aurrari gonbite bat yoga egiteko, yogara hurbiltzeko, baina era divertigarre batean, hau da, ipuinen bidez eta animaliak imitatuz. Yoga hain justu, natura imitatzen duelako. Eta hori xebera egingo dugu bihar Xagu Ganbaran. Nolabait yoga kartak ezagutzera eman eta ipuinen bidez, ba, ipuinan barrena hain justu umeak yoga egiten jarri. Namaste. Neure bihotzak, zeure bihotza agurtzen du.